ipin izan gobernu barrizek, ero agintari barrizek, jateko errepartidu ditia bien. Honen beste denporatik, honen beste denpora. Zeran izaten zen, zer lekuten hartzen zenuen janarize, eta zeran zen hori? Abarketeroen denan. Bai, abarketeroen bakarrik, abaino bau esan leku gehiago. Zubi ondon, beste lekuan, zingozan. Eta agadenien bebai, ez da? Agadenien bebai? Agadenien izango zan. Entzun dedeket, bai. Agadenien nire hamen iseko bizitzan norbaia, pizkat buru galdut eta urten barik iztzetik, eta agadeneko kontu ikustokitze. Ama bakarrik etortzen zan, beren tia ikusten agadenera, ninoen ekarten ni. Eta bere bakarrik etorri gozita bat, tia zeroteko. Bai. Ageden apa izitzen kien bai okun gauiena. Eta ez dankun be bai, razonamentu. Eta zenbatetik zenbatera, repartitzea behen? Bai, hilebete terdi olako mate. Eta ze tipotako generoa akorduen deko zu? Bai. Izeten zan makaila hoe, arroza, da hori jue. Horrek irurok, fijo. Bape bai inoz. Da loko zeusako eta biezan. Da bako txai toketa jakon pizue. Ze hogize be, ze edadezunken erosen zan, gehiago erogizio hogize. Toketa jatzun, errazonamentoen. Errazonamentu karta bene txuskuek. Bai. Da hori izatzen zan bizkarren nien emati zenen, errotan abainon. Bai, errotaren Tomas espabila buzuan. Edo zer sartu txan, hogei. Artu ebarrez... Uberitzeko pusteko? Baro... Boiotxu moteko.